Iñaki Ortide Villalba, Udalerri Euskaltegiko irakasle, eta aurtengo Ara Euskarazko abestiaren sortzaile dugu, gurekin. Arratzaldeon, Iñaki, zen moduz? Ondo, ametxe. Ondo. Euskaltegia. Oso ondo. Leta bizi, galderatxo bat edo kuriositate bat dut. Nola lortu duzu orain arte bi jarduera horiek uztartzea? Zan nahi dut. Irakasle lanetan aritzeak eta musika sortzaile izateak implikazio eta lan handia ekartzen dituzte, ezta? Nola lortu duzu hori? Bueno, kontua da musikak, bueno, jarduera batez ere aste burutan burutzen dela, ezta? Orduan beraz, aste osoa daukazu nolabait betetzeko. Osea, lan bat garduzu baitere eta ordutegi bat garduzu. Zer, azken finean, bakarrik musikarekin aritzea, ba, nahiko, ba, bueno, nahiko huts geritzen da, edo nahiko makal geritzen da baita ere, egunerokotasuna eta bizitzaz geritzen da, bizitza. Orduan, bueno, ba, lan batera garria da, erabat, ez da, zer, ba, bueno, uztartzea alde bat irakaskuntza, eta euskarren irakaskuntza, helduekiko, batez ere, hemen burutzen dugun, ez da, ba, bueno, hori astean zehar dut gustoko eta dut jarduera gisa, ba, nahiko batera garria baitaren saioekin, konposaketekin, eta azken finean, ba, bueno, aste buruetan ere, ba, bueno, libre izatea, edo nahi, ba, bueno, hori bazen lan aukera ona, eta horrexegatik, ba, dara matzatia uste dut behatzi dut, eta direla, hemen, eta uztartzen, lehen esan dituan moduan, bi jarduerak alde batetik irakaskuntza eta bestetik ba, musika eta euskal musikaren ba, bueno, talde esanguratsuaren irudia ematea, ez da? Bona, ja, esan bezala ez, behatzi iai hamar urte dara matazu Udalerria Euskaltegian eta lortu duzu ba, bi horiek uztartzea, ez? Eta Iñaki, hasieran esan bezala, Araba, aurtengo, Araba euskarazko abestiaren sortzailea zara. Nola izan zen prozesu hori? Nola buratu zitzaizun abestia? Zin izan zen prozesu kreatibo hori edo sortzaile prozesu hori? Bueno, Betagarrirekin eginak izan ditugu beste egin izan ditugu beste urtzute bi Ara euskarazeko kantu. Bueno, normalean esaten zaio bertako taldeei eta horrelakoei, ez? Eta orduan, bueno, niri duela bi urte, Ketxu, Labastida ikastolako zuzendaria, komentatu zuen, aintzutzen hori foru enparantzan eman genuen kontzertuaren ostean, egon nintzen berarekin, eta beratorri zen gu ikustera, eta oso guztuk izan zuen, eta zekizek, eta komentatu zuen, ea egitea bat nuen, kantua, bi urteren buruan. Eta orduan, esan zian, esan nio, bueno, baietz, guztu baietz, ez dakit Betagarrirekin egingo duen, ez dakit bi urte barru, ba, dozein gaiz gauza gerta dakizuk ez da. Eta, ba, bueno, elduzan eguna, deitu zidan, eta esan duen, jo, ba, bait, berriro esan, gogoratu da duela bi urte, duela bi urte izabasan dako bat, ezta? Eta, bueno, komentatu zidan eta inolako arazurik gabe, basi nintzen aukerak ikusten. Betagarrirekin ezin eskoa zen, zeren geldigune eteraldi luze batean murgiduta geuden, eta orduan, bueno, ni neuk egin berezen nuen aurre erronka hori, ezta? Erronka izuzen ere, zeren nik bakarrik nolabait ba, bueno, ez ditut kanturik egin, oraindik Betagarririk gabe, edo kolaborazioak eta horrelakoak egin ditut, baina neuk egin kantua eta gero plaza hartu, ba ez, eta honakoan, ba, hori izan erronka, Koldo Uriarte tekoiztari izan nion, eta oso idea politik dituz izan zitzaion, orduan berak egin zituen teklatuak eta nolabait instrumentoen garapen osoa, eta bestia dukan. Eta hori izan zen. Bidean, ikusitako bidean, Zurine Hidalgoa, bai? Hartzen da zurekin batera, ez? Bai. Zo bideo polita egin duzu, ez? Hume bideo bat da, ez? Bai, humeak ere, bai? Bueno, hori nola ez, ara euskarazeko kartuetan, humeak non nahi, ez? Azken filan bereek dira nola baita
ba, bueno, ikastolaren helburu nagusia, ez da, eta bueno, azken finean protagonista nagusiak, ez da. Bai, bueno, Zurinerena izan zen, bueno, emakume hau ari da gaur egun bolo-bolo Euskal Telebistan, bestena tokietan, eta aldizkarietan, eta hitzaldiak ematen, azken finean, bueno, modan dagoen emakumea da, eta nire esaguna da, ez da, nik kolaboratu dut esian talderekin bitan edo idutan, eta, bueno, ezagutzen gara, ez da, ezagutzen gara. Eta, bueno, komentatu nion, eta inolako arazorik gabe esan zidan zegoela, ba, bueno, parte hartzeko, eta nola baite bere, bueno, bere laguntza edo bere aportazioa egiteko kantuan. Eta horrela izan zen, eta horrela egin genuen. Dola, eskerrik asko, elkarrizketa bat emateagatik, udaberri euskaltegiari, eta horrengo bat, bai, horrengo bat erarte. Bai. Ba, nola ez, bai. Nola ez, etxean gaude. Etxean gaude, eta zuok ikasleo badakizue, datorren igandean, ekainaren 18an, Arab Euskaraz, Bastian, animatu, ze badakizue, bertan izango duzuela aukera bat, euskaraz egiteko. Animo!